herri honek liliuratuko zaituzte. Beha ez zaudetenari behatuko diozue. Harrian zizelkaturik eta bizi-bizian, behialako kulturan oinarriturik eta geroa gogoan, so egiozue. Entzun ezazue. Hemen, egundainokoa gaurkoaz mintzo da, eta etorkizuna iadanik egunerokoa da. Bizkaiko golkoaren ahagoan, Euskal Herria. 20.000 kilometro karratuko lurraldea, bi estatuetan kokaturik, Frantzian eta Espainian. 3 milioi jende, hoietarik 260.000 iparraldean, eta 3 administrazio. Iparraldean, Pirinio Atlantikako departamenduaren barnean, 3 provintzia, Lapurdi, Nafarroa Beherea eta Zuberoa. Hegoaldean, Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabak Euskal Autonomia Elkartea osatzen dute, eta Nafarroa beste eskualde autonomo bat da, bi erkidego horiek daukatelarik beren gobernu propioa. Mila koloretan Euskal Herria, bazter urdin eta muskerrez josia, Pirinioetako mendiek besarkatzen dituzte itsasoaren uainak, haran berdeen bidetik datozela Nafarroako zelai horailak, muinoek oianen zabaltasunarekin bat egiten dutela, Aturritik Ebrora, herri bera. Herritar berak, Europako populuetan zaharrenetarik. Hemen, jendeak bizi ziren 100.000 urte baino lehenagotik. Euskaldunen lur hau, egundainotik bidaia bide dugu. Beste populu batzuk jarraian menperatua edo indarrez hartua, erdiarotik beretik, Konpostelako bideetan zabiltzan beilarien babesleku. Euskal Herria, mendez mende, bere ganatzeto zen jendeen ekarpenaz eraldatu da. Itsasoari eta munduari idekia, historian zehar aurrak atzegiratzen ikusi ditu. Egun batez joan ziren, kanpoko xaldaren jastatzera, edo batzu beharren beharrez, ogibidearen irabaztera. Gaur egun, 10 milioiez goiti dira munduan gaindi, diaspora haundia osatzen dutela, beti beren etxondoa eta egia bihotzean dauzkatela. Bi Europen arteko bidegurutzean, Euskal Herria ez da bakarrik pausaleku goxo bat, bere aire fresko, kirola eta aisaldia txeginekin. Gure lujaldea, euro eskualdearen erdian, osoki antzaldatzen ari da. Urteetan zehar, laborantza eta industria ekonomiaren suartasunak erakarri ditu alor ezberdinetako zerbitzu lantegi tipi edo ertain batzu. Besteak beste, teknologia berrientzat apailatu formakuntzek indartu dute garapen ekonomikoa, gaurkotik gerorakoa prestatuz. Hain zuzen, hemengo gazteentzat, lanbide berrien sortzeko, herrian berean bizitzeko gisan. Atlantikako itsasoari datxikola, Euskal Herriaren beste altxorra, portuen argizirinta, Donibane Loizunekotik Zierbenakoraino. Hemen, arrantzaleen lan eta nekeen aztarnek, itsasoaren historia egunero idazten dute. Merkataritza portuak ere baditugu. Baionakoa, bere industria zela izabalarekin, Ipar Erresumen eta Mediterraneoaren arteko harremangune, eta oroz gainetik Bilbo, Altzairu eta Burdinaren oizko hiria, berroneratzeak hausitu duena, gaur egun Europako industria portu premiatsuenetakoa izaiterakoan. 1 milioi bat biztanlekin, Bilbo hiri inguru haundi bat da, kulturaren hiria,
eskualde gotor baten indar ekonomikoaren ezaugarria dakarrena. Ekonomiaren anistasun honekin, nortasun azkar eta bereziaren lekukoak gara. Euskal Herriaren berezitasun oharkarriena gure hizkuntza da, euskara. Europako hizkuntzetarik zaharrenetarikakoa da, Indo-Europartaren aintzinekoa. Gaur egun, ezbaian, biztanleen 30% euskaraduna da. Egoera kezkagarria izan arren, euskararen berreskuratzeko indar handiak eginak dira, eta beste Europako erkidegoetan bezala, elebitasuna azkartuz doa. Gaurko Europan, bere hizkuntza mintzatzen duen lurraldeak, kulturaren aberastasuna, bertzekilako idekidura eta harremanen indartzeko nahikundea bideratzen du. Hemen, euskara ez da bakarrik etxe sokoko mintzaira. Lekua dauka prentsan, irrati eta telebistan, literatura aberats batek karreatzen du, multimedian agertzen da, eta internetean uainkatzen. Bere gisako kultura berezia emaiten dauku, adierazgarri guztietan, bizia eta sortzailea. So egizue, arrespiletarik aintzinako etxearen arkitekturari, Harri Borobilen eguzkitarako edertasunetik eskultura garaikideei, hemen, artea, atzokoaz eta gaurkoaz mintzo da. Zoazte, hats berri batez, oidura mugiarazten duen oroimenaren bila, elgarretaratzearen eta bestaren isurgiraino. Entzun ezazue, populuaren kantua, erritmo guzietan oinarritua, ahotso zenetarik gaurko belaunaldienen ziunta bizienetara zabaldua. Irisi bauko semian nula hilde. Ederretz ezazue, bertsolariek sortzen duten artearen betegintzarea, egiazko euskal kulturaren arroina, jendeak ostian bereganatzen dituena, gazte-gazteak lekuko, bapateko poeta horien miresteko. Hizkuntza bat, populu bat, bazterrak, eguzkia aurpegiak, natura eta kulturaren esteiak, egiteko, eraikitzeko, erakustera emaiteko xedeak. Euskal Herria horiek oro dira, ongi etorri zueri. Gauden lurgunen ulertzen, alde orotarik aberasten, gurea, zurea egiten. Ebakiban izkio, egia izango zen, ez zuen aldegin